Edo urtean zeharreko 7. domeka ospatzera goaz, ja Garizuma hemen oso ohertu dago, eta Garizuma prestateko modugun bat da, pasaden egunean zorionekoak ikusi genduala, domeka honetan, aurrez aurrean ipinten dago, eta lehenengo irakurgaian esaten dagoen moduan agertzen da mezua. Davidek irakasle moduan agertzen da, eta lagun urkoa nordan, urkotasunarekin erakusten dago. Davidentzako tamen dagozan bi lagun urkoa. Alde batetik Abidaik eta bestetik Saul. Eta biontzat deko David gauza hon bat. Lehenengoari zer egin behar da ez dagoan, eta zer egin behar dagoan erakutzen zo bere adibidearekin, bere ejempluarekin. Eta bigarrenari, nahiz eta igual gogoak euki, kalte ez egiteko opzioa hartu egin dau. Eta hartzerakoan, erakusten dau nonkoan dagoen Jaungoikoaren mezua. Errukiorrak izan behar gara Jaungoikoak da moduan, eta gure errukikotasuna sartzen da gure bizitza. Animali moduan, ez dezir, haragien bidez eta espirituaren bidez. Holantze, ikasten dugu nolakoan Jaungoikoaren mezua geuretzat. Jaungoikoaren mezua da geuk errukiorrak izan behar gara. Geuk erabiltzen dugun neurriak geugaz erabiliko dabela. Eta guri dagokigu Jaungoikoaren barrena zabaldu eta bizi. Jainkoa guztiona, zure laguntzak egin gaizan gai, beti zuzen da hausnartuz. Zure atsegin jatzuna hitzez eta egitiz betetzeko. Otoitzunen hasieran, Eukaristi guztietan grazia edegitzeko beharra daramagun zerbait eskatzen da. Primina hori gero eta sakonagoa dukure baitan, errealidade espiritualak hausnartzen ditugunean. Baina zer dira errealidade horiek? Nire ustez, errealidade espiritual horrek gure bizitzan Jaungoikoan maitasunaren errealidade sakona bizializatea dira. Inguratzen gaituena, laguntzen gaituena, eta gure bizitzan argia ematen duzkuna. Hori guztia lortzen dugunean, urrengo urratsa arrazagoa da. Gure bizitzan Jaungoikoaren realidadea, eta haren berba egitekoarena eta bizitzarena bizializatera. Hori baita Jaungoikoaren atsegin jakona. Eta domeka honetako evangelioa oso argi uzten duzkun. Zeure zeruko aita bezalako errukiorrak izatea. Horretarako, gure otoitzaren eta bizitzaren atiek edegi behar ditugu. Askotan guretzan hain komplikatukoa dan errealidade evangeliko horretan bizializateko. Zure misterioak dagokion begirunez ospatzean, apalik eskatzen dutzugu jauna, zure handitasunaren ohoretan eskaintzen dugunak ekarri digula salbazioa. Toitzonek bai abade edo obispuen adarrikatzen dagoenari, bai entzuten dagoenari, arreta jarri behar dinogu ospatzen dugun horretan. Behar bezalako erreberentziaz egin behar dugu. Geure bizitza, geure tristurak eta posak altaran itxi ditugu ja. Otoitzean edo oparien gaineko otoitzean. Prozesioan barkatu. Orain geuri jagoku geure egunerokotasunean arreta jartie. Horregatik guztiegaitik eskaintzen ditugun eskaintzen doai. Jaungoikoaren antxan irudiari eta errekonozimenduari buruz otoitz askoren logikara itzultzen gara. Salbazioaren bidien lagun dezaguten Eukaristian Kristori errekonozimendua emoteko gai izan gaitezan. Urraz bat gehiago emon eta Jaungoikoaren graziari gutako eta guztiengan jarduteko aukera eman diezaiogun. Zure semea gure salbatzaile bialtzeraino maite izan dozu eta munduan. Bekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin dozu. Zure semea maite zenduan geugan ere maitatzeko. Arek, zure esaneko izanik eskuratu deuzkuz barriro guk, zure esaneko ez izateagaitik galdutako dasunak. Urtean zeharreko domekako 7. prefazioa. Kristos esaneko izanez salbatuko gaitu. Gaur gurekin dugun prefazio honek harreman estua dau aldearrikatu dugun evangelioagaz.
Kristoren obedientzak salbazioa dakarko. Eta gure izaki errukiorrak aitak bezala aktibokiro laguntzen dau Jaungoikoaren erreinua hemen lorrean sortzen. Horregaitik, guztiok Kristok emon duzkun salbamen hori salbamen historia zehatzera garamatza. Izan zaiteze errukitzuak aita bezala, prefazioak berri aukertu garamatza. Jaungoikoak bere semea biali behar izan duzkun, maitasun horien jakitun izateko moduan. Fedearen bidean hain bestetan berba egiten dugu lekuko ez. Eta nagusi Kristo da. Gure etxeko egin zana gauza guztietan pekatuan ezik Jaungoikoaren erreinua eregi daitekela erakusteko. Eta horrela, haren bidez, haren semea maitatu, haren seme alaba bihurtzen gara. Kristoren obedientziak erakusten duzku, mugarik barik baitatuz bakarrik bizi dezakegula galduak, gendu zandoeak. Jaungoikoak gutako bakotzagaz dauen bezala izan ditzakegula, ikusmena eta ekintza. Guztiona salbazio sakramentu honetan emoten duzkun ogile izan daigula betiko biziaren ezaugarri. Eukaristio otoitzaren hasieran berba beragaz hasi genduan bezala amaitu genduan. Emoizkozu baina beste bardura betekin ospakizuna jaso barri dugun salbamenaren frutua lortzea eskatzen dago azkenean. Guan jardun eban, hobeto esan da. Jaungoikoaren graziak gugan hartzen jarrai dezan, jarduten itxi dezaiegun eta horrela gaurko ebangelioak bezala doatukasunaren praktika jarditzagun.